Iker Gomez zorionak laugarren postua eta lehenengo Nafarroako klasiko honetan, Euskal Herriko lehenengo egun bakarreko lasterketak garrantzitsuenetako batean. Nola junda una? Bueno, eskerrik asko, eguna oso azkar hasi da, 30 kilometroan edola, 6 Euskadiko txirrindulariak abenikoak edola egiten hasi dira, eta han korte asko egin dira eta iesaldi batean sartu gara, eta handik tiraka egon gara eta helmuga arte. Bidea oso proposatzen Euskadik bilatu duen mugimendu horientzako oso urrutitik, oso indartsu, estrategia gakoa zen gaur. Bai, estrategia gakoa zen, jarri direnean tiraka oso proposatzelako abenikoa egiteko eta haize desente sartzen zen, eta bai oso estrategia gakoa zen, bai. Hanka honak eta sentsazio honak hemenik bi astetako Kartagenan lehiatuko diren estatuko txapelketetarako. Bueno, bai, pixkanaka sentsazioak lortzen eta ea zer moduz ateratzen diren. Zorionak. Eskerrik asko.